torturaren aurkako nazioarteko eguna izan zen atzo eta Egiarizor Fundazioak simbolismo handiko leku batetik hurbil oroitu eta omendu zituen estatu indarkeriaren biktimak Donostiako Lakumbre jauregitik gertu alegia. Gipuzkoako gobernadore zibilaren egoitza izandako jauregian torturatu zituzten Josean Lasa eta Josi Zabala eta estatuaren indarkeriari zuzenean lotua geratu da etxe hori. Garazte Ikastainok Egiarizorren izenean nabarmendu zuenez, aldarrikatu zuen jauregi hori estatuaren biktimentzako memoria gunean bihurtu behar dela. Espainiako Gorteek onartutako memoria demokratikoaren legeak dioen moduan. Eguerdion guztioi, 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unean, gaurkoan astelenarekin iragandako torturaren aurkako nazioarteko eguna izpide. Estatu indarkeriaren biktimak aitortzeko omenaldirik antolatu ez izana eta ekitaldia atzeratu izana leporatu zion Egiarizor Fundazioak Eusko Jaurlaritzari. Atzerapen horren arrazoia alderdi interesei dagokiela esan zuen Castañok Fundazioaren izenean. Juan Alberto Bellok Espainiako Justizia eta Barne Ministro izandakoak oihartzun mediatikoa izan du berriro ere estatu indarkeriaz eta galez hitz eginda. Galen kostua minimoa izan zela eta hura finantzatzeko voluntario sendoa zegoela adierazi zuen El Periódico de Aragonen. Hala Egiarizorrek eta zenbait alderdik Espainiako ministro ohiak kritikatu dute gal zuritzeagatik. Baita Pili Zabalak ere adierazi du Belloken hitzekin ezin dela eraiki biziketzarik eta gehitu du unea iritsi dela gaitzespen adierazpenak alde batera utzi eta ekintzetara pasatzeko nazioarteko auzitegietara joz. Eta Belloken hitzak berriro gogorarazi didate jasandako tratu txar hori. Euskaldunok baita Espainiarrek ere esan beharko lukete ez ditugu onartzen zure hitzak. Eta pasa beharko ginateke ekintzetara. Bera adierazpenekin argi uzten du berak biktimarioen alde dagoela eta argi utzi du berriro ere zigortua izan den general ohi bat berriro general bihurtuko lukeela. Egiten ari du beste batzuek behar izan ezkero berriro bide hori ardezaketela uzten du impunitate oso. Nafarroan udalekin batera gobernuak eraman du memoria historikoaren auziko ulema azken bi lege aldietan eta gaiari heltzeko Leire Martinez kazetaria dugu kameraren beste aldean Iruñatik. Eguerdion, Leire. Berdin karo, zer moduz? Kaixo, tira, Nafarroako gobernuak prozedura abiatu du estatu indarkeriaren, poliziaren eta eskuin muturraren biktimak aitortzeko 16/2019 legearen abaroan dozenak akasu ikertuko dituztain justu. Zer gehiago dakigu, Leire? Hori da, estatu indarkeriaren eta eskuin muturraren biktimei aitortza emateko sortu zen 16/2019 legea, foru legeaz baliaturik, eta Nafarroak lehen elkarrizketak abiarazitu espreski sortu den batzordean. Eta bidean, oztopo haunitz izan badu ere, prozedura abian da, eta biktimek aitortza ekonomikoa jaso dezaten. Zeren aitortza publikoa azarago lege horrek sosa emanen die biktimei eta bere senitartekoei.
50 hildako baino gehiago, 1068 tortura kasu eta 241 zauritu dira Egiarizor eta Nafarroko torturaren sareak zenbatu dituzten biktimetako batzuk. Eta horretarako eskuin muturrak edo funtzionario publikoek eragindako motivazio politikoko indarkeriaren biktimak aitortzeko eta erreparazioa eskaintzeko sortu zen 16/2019 foru legea. Eta bidean oztopo unitzekin topo egin behar izan duen arren, dozenaka kasu ikertuko dituzte orain. Horretarako, batzorde bat eratu du Nafarroako gobernuak. Eta bidean, oztopa unitzekin topo egin behar izan badute ere, dozenaka kasu ikertuko dituzte orain. Horretarako, batzorde bat eratu du Nafarroako gobernuak. Eta horrek, erabaki beharko du eskaera aurkezten dutenei, biktima izaera aitortu ala ez. Eta horren arabera, ea kalte ordaina jasotzea ote dagokien. 2019an heldu zen lege berria gurera. Gobernu aldaketak eta batez ere eskuina jarritako helegiteek gibeleratu zuten legean jasotako helburuak betetzea. Aitortza publikoa zarago, lege honek sosa emanen die biktimei eta senitartekoi. 800.000 euro zauriek ezintasun latza eragin badute. 78.000 euro elbarritasun partziala izan badu. 100.000 euro elbarritasun osoagatik. 180.000 euro guztizko elbarritasunagatik eta finitzeko 250.000 euro heriotzagatik. 16/2019 sobera emeki ematen ari den aitortza, baina aintzineratzeko esperantzaz beterik dagoena. Bestaldetik Leire kalejira batek euskal preso iheslari eta deportatuen itzulera aldarrikatuko du datorren ostiralean ekainak 30 Iruñean. Sarek eta etxeratek astelehen honetan iragarri dute ekimena eta peinek eta sindikatuek hartuko dute parte, ez da? Hori da, oso ongi, Karol, zuk erranduzun gixan, kalejira batek aldarrikatuko du euskal preso ieslari eta deportatuak itzuleratzea, Euskal Herrira ekartzea, eta deialdian parte hartu dute Iruñako peinek eta sindikatuek. Gainera, antolatzaileen arabera, Nafarroko hiriburua bete nahi dute festaz eta aldarrikapenez, eta errandugun gixan, asmoa da, euskal preso ieslari eta deportatuak behingoz etxeratzea. Kalejira datorren ortziralean abiatuko da, arratseko 8etan Sarasate pasealekutik, eta finituko da udaletxeko plazan. Ibilbidean parte hartuko dute, joaldunek, DJ ezberdinek, txarangek, jota kantariak ere izango dira, eta Fermin Valentziak ere gainera kantatuko du. Hogeita 4 urte baino gehiago eman ditugu urruntze politikaren amaiera eskatzen. Ankerra eta gizagabea zelako. Baina urruntze politika hori gainditzeak ez du berekin ekarri euskal presoen eskubideen urraketaren amaiera. Etxerako bidea oztopatzen duten salbuespen neurriak eta eskubide urraketak arau direlako oraindik. Etxean nahi ditugu, etxera, bai, etxera. Horregatik dain garrantzitsua etxera aldarrikapena kalean ikusaraztea eta ozen aldarrikatzea elkarbizitzan aurrera urratsak emateko konponbidean jarri behar dugula preso, ieslari eta deportatuen auzia. Etxera bai, etxea nahi ditugu. Eta helburu hori errealitatea izan dadin denok behar zaituztegu. Zentzu honetan, datorren ostiralean arratsaldeko 8etan Sarasate pasealekutik abiatuko den etxera kalejiran parte hartzeko deialdia luzatu nahi diogu Iruñeko jendarteari. Ordea, Leire, politika arloko beste gai batzuetara salto, PSN Geroa Bai eta Zurekin Nafarroan koalizio gobernu bat berriz osatzeko prest agertu diren 3 indar politikoek lehen proposamenak partekatu dituzte hiruko lehen bileran. Zer eman zuen atzoko bilera horrek, Leire? Hori da, atzo egin zuten hiruko bilera, PSN Geroa Bai eta Zurekin Podemosek, gobernuaren bueltako bilera horretan, eta lehenik eta behin Geroa Bai PSN-erekin elkartu zen, Geroa Bai korrela eskatuta, eta gero hiruko bilera egin zuten.
Bileren ondoren egindako adierazpenetan aipatzekoa da PSN-ren Ramon Altzorrizek egin zituen adierazpenak. Eskuinari aurre egin behar zaiola erran zuen, baina gogora dezagun PSN-ek garbi utzi zuela Iruñako udalean egin zuen abstentzioarekin gutxi inportatzen zaiola eskuina Iruñeko udalean gobernatzea. Gaur berriz heldu diogu beraiekin jartzeari, eta egia da ez dugula argitu nahi dugun guztia eta nahi genuen guztia, baina beste behin ere eskaera egin diegu eta beraiek ere badakite ongi zeintzuk diren Geroa Bairen baldintzak nolabait ere esateko aurrera egiten jarraitzeko. Behar dugu jakin zehazki zein den PSN-ren aburuz Geroa Bairi egokituko zaion papera edo rola ustezko gobernu aurrerakoiean, eta nahi dugu jakin horretarako konpromisoa nahikoa badagoen eta hori egiteko prest ote dauden. Por lo tanto, es fundamental, es importantísimo, es prioritario alcanzar un acuerdo de los tres grupos progresistas, Partido Socialista, Geroa Bai y Contigo Zurekin, para poner pie en pared a las políticas que la derecha y la ultraderecha quieren llevar a cabo en los diferentes gobiernos en el resto de España, como estamos viendo. Es fundamental y es lo que nos está pidiendo y nos ha mandatado la ciudadanía navarra. Ondo da, Leire, bada informazio honekin hemen utzi behar dugu konexioa, eskerrik asko eta hurrengora arte. Zuri izan ongi. Eta maiatzen 28ko hauteskundeen ondorenekin Gipuzkoara salto, gobernua osatuta, ostegunean egingo dituzte batzar nagusietan diputatu nagusiak hautatzeko osoko bilkura eta bozketak itxura guztien arabera Eider Mendoza jeltzalea hautatuko dute diputatu nagusi, EAJren, PSren eta PPren babesarekin Udane Arbeo. Xabier Ezeizabarren hautatu dute Gipuzkoako batzar nagusietako lehendakari. Goizeko 10etan ekin diote Gipuzkoako batzar nagusiak osatzeko osoko bilkurari. Lehenengo 51 batzarkiden behin betiko zerrenda irakurri dute, jarraian hautagaitzak aurkeztu dituzte. Bozketei dagokienez lehenik eta behin mahaiko presidente hautatu dute, EAJren Xabier Ezeizabarren hautagaiaren eta EH Bilduren Zelai Amenabarroren artean. Gehiengo osoarekin, alegia 27 ordezkariren botoekin Ezeizabarrena jeltzalea izendatu dute presidente. EAJren, PSren eta PPren babesa jasota. Mahaiaren eraketari dagokionez talde guztiek lortu dute eserlekua. EAJren esku geratuko da lehendakaritza. PSrena izango da lehendakari ordetza lehena, Jesus Zaballos de Ollanosen eskutan. EH Bilduk lehendakari ordetza bigarrena eskuratu du, Esti Helduainek. Idazkaritzai dagokienez berriz, lehena PPrena izango da, Jorge Motarena, eta Elkarrekinena izango da bigarren idazkaritza, Maria Bitori Izagirrerena. Batzar nagusietako lehendakariak legealdia eskerrak emanez hasi du. Hore eta ardura handia izango da zuekin batera erakunde honen gidaritza onartzea. Agintaldi berrirako erronkak ere aipatu ditu. Euskara, kultura, ondarea, berdintasuna, klima larrialdia eta landaguneak besteak beste. Egunero behar dugu eraiki dugun hori. Osasun eta gizarte zerbitzuak, lana eta ekonomia bultzatzeko politikak. Etorkizuna deskubritu beharrean, etorkizuna eraiki egin behar dugula adierazi du. Ekainaren 26 eta 27 honetan pasatzen ari dira Brebetako azterketa Frantziar estatuko ikastetxeetan. Bada Seaskako ikasleek lehen aldiz egin alduten zientzietako froga euskaraz. Urte luzetako borrokaren ondotik Seaskak martxoan lortu zuen Frantziar estatuaren aldetik baiezkoa eta horrela jakin zuten Seaskako ikasleek azkenean egunotan pasatzen ari diren Brebetako zientzietako froga euskaraz egiteko aukera izango zutela. Azken uneko albista da, deuan ikastetxetan jarduten duten ikasleek bretoieraz idatzitako zientzietako azterketa ere zuzendua izango dela. Eskubideak errespetatuak izan daitezen exigitzen dugu. Basoa eta Brebeta euskaraz!
Amaitu da 2022-2023ko ikasturtea ikasleentzat eta ondarretan da irakasleentzat eta gainerako profesionalentzat. Eusko Jaurlaritzak atzo eman zuen hezkuntza sistemako azken datuen berri eta balorazioa ere egin zuen oro har ona. Hain zuzen Jokin Bildarratz hezkuntza sailburuak etaren taldeak euskal hezkuntza sistemaren diagnostikoa 2023 dokumentua aurkeztu zuten Eusko Legebiltzarreko hezkuntza batzordean. Oraingoz dokumentua ez dute eskuragarri jarri, baina Bildarratzen hitzalditik atera daitezke zenbait datu. Esaterako 2018tik euskara gaitasuna mantendu egin da lehen hezkuntzako 6. mailako eta derrigorrezko 2. hezkuntzako 4. mailako ikasleen artean. Hasteko hezkuntza sistemaren argazki orokor bat egin zuen Bildarratzek Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan 1243 ikastetxe daude eta 392.900 ikaslek ikasten dute horietan. Gehiago dira ikastetxe publikoetan ikasten dutenak 54,7, itunbekoetan edo pribatuetan ikasten dutenak baino, hauek 55,3 baitira. Beste datu bat ere nabarmendu du sailburuak eskola publikoetan, D ereduan ikasten dute aur hezkuntzako ikasleen 98%, LH-ko 95%, DBH-ko 92,8% eta batxierroko 94%. Itunbekoetan berriz azaldu zuenez, D eredua gero eta gehiago zabaltzen ari da, baina igoera mantsoago doa. Honekin festei erreparatuko diegu jarraian, izan ere geroz eta gutxiago falta da San Ferminetarako, eta dagoeneko udalak festetarako programazioa aurkeztu du. Musika, dantzaldiak, ilikiak, erraldoiak eta suak izango dira protagonista festa famatu hauetan. Herri San Ferminak ordea egun bakarreko festa iragarri du adi. San Ferminetarako egun gutixko falta direlari, udalak festetarako egitaraua aurkeztu du. 852 ekitaldi, 9 eguneko festa etengabean. Dantzaldiak, kontzertuak, suak, erraldoiak, kilikiak. Como alcaldesa me gustaría que en estas semanas previas aprovechemos esta ilusión para preparar unas fiestas en las que la diversión, el respeto, la convivencia y la alegría sean las grandes protagonistas en Pamplona. Aurten, ez da foruen enparantzan kontzerturik izanen, eta horren ordez, DJ-ak paratu dituzte. Foruen enparantzan izaten ziren kontzertuak ordea, Gaztelu plazan izanen dira. Euskal talde apenas bakarra, ETS izanen da. Aipatzekoa ere, txistulariak udaletxeko atondora bueltatuko direla. Eta erraldoi eta kilikien konpartsaren agurra udaletxe plazatik Gaztelu plazara pastuko dela. Kontzertu alternatiboagoak berriz, konpainia plazan izanen dira. Txupinazoa eta prozesioa dira egitarau ofizialean falta ez diren gauzak. Eta herri San Ferminei dagokionez, egun bakarreko egitaraua ospatuko da. Udalak berriz ere, txosnak, festatikat eta urruti paratzeko baimena soilik eman duelako. Dugu herri San Ferminak egitarau bat baina askoz gehiago direla, espazio bat baina askoz gehiago direla, eta gure apostua da jai parte hartzaileak, anitzak, euskaldunak, ekologistak eta feminista batzuk egitea, eta beraz, animatzen dugu mundu guztia, balore horiek San Fermin guztietan presente izatera. Herri San Ferminen alternatiba, egun bakarreko festa eginen du. Uztailaren 10ean izanen da, O plazan. Txosna, kontzertu eta herri bazkariarekin. Gora San Fermin! Eta Iruñetik mundura begira, Mexikoko Madres Buskadoras elkarteak hobi komun bat topatu zuen orain gutxi Guadalajaran, bertan erdi lurperatutako gorpuak daudela salatu dute, eta bero Satrustegi nazioarteko kazetariak egin du analisia gurean adi. Maiatzaren 30ean Jaliscoko Madres Buskadoras elkarteak Guadalajaran, Mexikon, hainbat gorpu topatu zituen erdi lurperatuta. Ikusi bezain laster jakinaren gainean jarri zituzten tokiko autoritateak. 2 asteren ondoren, emakume taldeak tokira bueltatzea erabaki zuen eta gorpuek bertan jarraitzen zutela salatu dute. Gainera, euren ustez, azken egunetan aldaketak egon zirenaren susmoa zuten. Urte asko dira,
gorpuak bilatzeko lanetan dihardutela eta jada aldaketa txikienak ere detektatzeko gai dira. Momentu horretan makin luze bat sartu zuten lurrera eta usteltze egoeran dauden gorpuen usaina nabaritu zuten, argi zuten. Azken egunetan mugimenduak egon zirela zonalde horretan. Berriz, jakinarazi zuten egoera eta orduan bai autoritateak bertara hurbildu ziren. Oraindik ez dago informazio zehatzik, baina Madres Buskadorasen arabera 32 dira momentuz erreskatatutako gorpuak. Madres Buskadoras taldeak jarri zituen jakinaren gainean autoritateak satuzteik azaldu digu, beraz nola jakin zuten gorpu horien berri erne. Desagertutako pertsonen gorpuak bilatzeko asmoarekin Madres Buskadoras elkartea asteartero biltzen da lurrak miatzeko. 32 gorpu aurkitu diren honetan dei anonimo bat jaso zuten. Tlajomulkoko Guadalajarako zonalde jakin batera joateko esaten zitzaian. Halaxe funtzionatzen du elkartearen lanak. Kriminalen dei anonimoek gidatzen dituzte euren bilaketak eta gero taldeak autoritatei deitzeko ardura hartzen du. Mexikon estatuak berak ez ikusiarena egiten du gai honen aurrean eta horri ustelkeria eta kriminalen impunitatea gehitu behar dizkiogu. Hortxe baitago, krimen antolatuak gizarte mailan duen pisua. Eta horrekin batera Nazio Batuen erakundeak autoritateen impunitatea ere azpimarratzen du. Gauzak horrela, Mexikoko pertsona desagertuen erregistro nazionalak argitaratu dituen datuen arabera, gizonezkoen adinak aparteko daturik ematen ez duen bitartean, emakumezkoen artean gertatzen dena oso bestelakoa da, Bero Satrustegi. Halaxe da, datu ofizialei begiratuta Mexikoko pertsona desagertuen erregistro nazionalaren arabera 2023an ia 4.000 pertsona desagertu dira. Egunero, bataz beste 32 pertsona desagertzen dira herrialdean, gehienak gizonezkoak dira, 76%, baina sexuaren eta adinaren arabera kontutan hartu beharreko faktore bat ikus daiteke. Hau da, gizonezkoen artean adintarteak ez du askorik esaten, kasu gehienak 25 eta 29 urte bitartean ematen diren arren ez dago aparteko desberdintasunik beste adintartei erreparatuta. Aitzitik, emakumezkoen artean zenbakiak oso bestelakoak dira adinaren arabera. Desagertutako emakumeen erdiak baino gehiagok 15 eta 19 urte bitarte zituen. Honen atzean dauden arrazoiak aztertu ditu Mexikoko haurren eskubideen sareak eta esplotazio sexuala eta adingabeen salerosketa jarri ditu erdigunean. Gainera, desagertutako emakumeek eta neskatoek torturak, sexu abusuak eta bortxaketak sufritzen dituzte. Honen aurrean, politika publikoak egiteko beharra aldarrikatzen du Karla Quintanak, desagertutako pertsonen bilaketarako batzorde nazionaleko zuzendariak, eta horrekin batera estatuaren arduran jartzen du fokua eta modu koordinatuan lan egiteko eta antolatzeko beharra azpimarratzen ditu. Beraz, informazio gehiagoren esperoan Mexiko aipatuta gurera bueltan Angeles Cruztek jaso du zinegoak jaialdiko orezko saria. Mexikoko bere komunitatean oinarritutako fikziozko filmak egiten ditu eta gai politiko eta sozialak lantzen ditu ikusi. Vemos muchos Méxicos y desde las comunidades también estamos contando historias. Muchas gracias. A los cerros, en fin, creo que viene mucha diversión. Me vino la espinita y dije, ¿cómo que no existe algo? No existe abiertamente, no se habla de ello, pareciera que no funciona así, digamos, y que el rollo machista se ha impuesto. Finalmente uno habla desde donde te interesa. Entonces me interesa abrir este tema de la homosexualidad femenina y debatirla. Eta honekin iritsi da gurean gaur magazinaren lehen atalaren bukaera eguneko elkarrizketa nagusiari bide emateko. Laster gara bueltan. Banka eta etika. Uztargarriak diren bi kontzeptu izan daitezke. Banka eta etika elkar batzen dituzten proiektu finantzieroak badauzkagu. Eta hauen kontraesanak eta hauen potentzialak ezagutuko ditugu
gaur planteatu dizuegun programarekin. Erreportaje eder bat eta noski solasaldi interesgarri bat zeinean gaiari lotutako adituak edukiko ditugu. Eta noski nola ez bukatzeko Koldo Gartziaren errezeta goxo bat edukiko duzue. Beraz, ongi etorri denon topaleku den geltoki honetara. Osmaietako zigara. Eta zuek ez. Ikusi gure OnlyFans hemendik bideoklipa, ETV baten. Bada, 12:00 iritsi direla, heldu zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, horretarako hemen dugu gurekin Bea Matias, Ozeneko kidea, ondetorri. Eta gaurkoan bai, ez, biharko eguna ekainaren 28 izango dugu izpide LGTB komunitatearen nazioarteko eguna. Hala ere, hasi baino lehen edo horretan sakondu baino lehen konta iguzu Bea, ez, zer den Ozen? Ozen, Bilbon jarduten duen asanblada LGTB bat da, hiru ardatz ditunak edo hiru ikuspegietan lan egiten duna, antirrasismon, antikapitalista eta ikuspegi transfeminista bat duen taldea gara. Eta, gero be bai, 28 koordinadoraren parte bagara, orain dela urte batzutan,
eta horren barnean 28rako mania eta arrotasun hilabete egunan inguruko danan parte hartzen dugu antolaketa hortan gaude bai. Bai, ez da, ontxe izan ere gainean badaukagu egun handi hori bera, nolabait esatarren, eta egia da ez, beste gorroto diskurtsoak areagotu direla eta ez, kezkatuta agertu da komunitatea, kasu honetan ez, aurtengo honetan, zein testu ingurutan heltzen da ekainaren 28? Guretzat bai koordinadora eta onzenen parten hitz egin da, uste dugu ez daola hainbesteko aldaketarik egon gure inguruneko hontan ez, esan beharra dugu baietz gauzak zorrosten ari diala, bortizkeri horiek zorrosten ari diala ez, baina bai Bilbora begirata zein Euskal Herrira begirata, ez oasi baten bizi garelako, baina beste indarkeri batzuk bai pairatzen egon gara azkenengo urteetan, eta bortizkeri horren zorrozea baino ez da, ez? Ez dugu astu behar guretzat ikuspegi antikapitalistak oso indartsu hartzen dugula, eta kapitalismoaren beste indarkeri horiek bai handiagotu izan direla azken urtetan bai, orduan kapitalismoaren beste sutzen ari dela edo, baina ez dugu ikusten, ez? Gero bai, ez dugu morboa eta beldurrak gu blokeatu nahi edo garrantzia emon behar zaio honei, baina bai saiatu behar geha gure borroka ez desartikulatzen olako irizpidei hainbeste garrantzia emonez, ez? Baina aipatzen zenituen ez, errepikatzen diren ardatz horiek, baina horretan jarraitzen dutenak, eta batzuetan ez gorago, edo agian ere ez, prentsatik eta bertatik gehiago iristen bazaigu, asaldatzen gara gehiago, eta benetan ez, konturatu gabe, eraso guzti horiek hortxe egon badaudela. Eta zentzuertan egia da ez, orain, 11 hauteskundeen zurrunbi horretan murgilduta bagaudela, baina ardatz hauei helduta ez, badirudi Espainiatik zurrunbi oso ilun bat badatorrela, nola erreparatzen diozue honi? Alde batetik, azaldu behar dugu, begirada antikapitalista honetatik ikusita, badakigula LGTB askapena ez dela parlamentuan bozkatuko, ez dela hortik etorriko ez, eta orduan nahiz eta gure eguneroko errealitatean garrantzia duen eta parlamentu horietan legeak sortzen dira bai guren kontra gure favorez, badakigul hor ez daola gure askapena egongo ez, orduan hortaz aparte bai borroka edo gure ibilbidea jarraitu beharko dugu, eta saretze eta erantzunen aurrean, erasoen aurrean erantzuteko gaitasun hori indartu beharko dugula, baina hortan ja lan egiten genuen aurretik eta horretan jarraitu beharko dugu. Bai, ez, eta gainera ez importantzia du horretan jarraitzak ez izan ere ikusten dugu ez hainbat esparrutan diskurtso LGTBI-foboak edo antifeministak normalizatu edo egin direla egin batean, zerekin topa gaitezke ez, aipatzen zuen borroka horretan jarraitutzen ez badugu? Bai, alde batetik esan beharra du, parlamentutan azkenengo urtetan indarkeri askotarako bozgorailu bezala bihurtu izan dela, gehien bat arrazakerian bozgorailu eta translegearen inguruan transfobia eta transmisoginian inguruko bozgorailu bihurtu izan dela, ez? Feminismoan bai gertatu izan den bezala, ez? Baina, azkenean guretzat non jartzen dugun foku hori, auzo eta herrien artean sortzen diren sarei ematen diegu garrantzia badakigulako, azkenean parlamentuan edo instituzioetatik lortzen den dana, berriro kenduko digutela aldatzen denen joko horren artean dauzen protagonistak, ez? Haiek aldatzen dianen, berriro aldatuko gabe, eta hortan ez dago gure askapenerako aukerarik. Ez den, 4 urteri behin gauzak aldatzen badira, horrez dago nola eragin, eta horrekin lotuta beraz ez, guztioni nola egin aurre beraz ez, txikitik eta ez, indarrak batuz. Bai, eta
nik uste desartikulazio prozesu bat egon dela, hainbat gauza eragin dutela hortan, bai gure borrokaren instituzionalizazio bat egon dela, baina bestetik bai, gero supongo inoiz hitz egingo deun pinguaxin horrek bai, hortan diharduten du normalen, eta azkenean kapitalitatearen kontra jarduten du noro desartikulatu eta desaktibatu egiten du. Orduan, nik uste egin bertan, nahiko panorama tristea dakagula, ze instituzioetatik kanpo talde oso gitxi dauz LGTB hauzian eragiten dutenak, eta horri ere dei egiten diogu, bai manian, bai edozein momentutan, zerbait egin nahi duen orori artikulatzeko eta antolatzeko deia egiten dugu. Esan duzu bezala gero sakonduko du, pinkwashing horretan lehenago bai aipatzea nola bazterran inorrutziko ez duen zaintza politika baten alde ere, ez? Deitu duela komunitateak berak egia zaintzaz geroz eta gehiago hitz egiten dela, horrek baditu bere onurak, gero agian ez, txarretik ere ez, jendeak ez ulertzea edo greba feminista ere badator, badu dagoeneko bere data jarria, LGTB komunitateak hemen ez, zer du esateko? Bai, ez, askotan, LGTB pertsonok zaintzaile bezala ez lehitu zaigu, ez, olako postura edo jarrera hoi, eta, agian naizta zaintzaile izan garen, eta bagara, subjetibitasun hori aldatu inbarko da, eta mugimendu ezkertiarretan edo iraultzailetan bai, ez bakarrik zaintzaile bezala, baino zainketa horiek behar dituen talde bezala bai ea kokatzen garen, eta elkar lan hortan pixkat gozotzen diran gauzak edo zainketa horiek gauzak errazago bihurtzen dituen. Hortaz hitz egiten jarraitu beharko dugu bai. Eta gainera horixe ez, greba eta abarrak datoz dela, ez nola erreparatzen diozu ez, alako, greba orokor bat ez, esaten dira narin esaten da, ala ere ez da edo nolako kontua. Greba orokorrara behira ikusi beharko da zei bilbide egiten den, guretzate bai askotan inoiz zaila egiten zaigun feminismo hortan bai, batzutan ez alden du, baina gutxienez kontuakin ibiltzen gara Euskal Herri mailan, naiz eta estatu mailan ez da hon transmisoginia eta terfen egitura hori ez badago ere, espazio askotan agertzen dira, eta orduan batzutan kontu zibili behar geha olako espazioetan, eta ideia ona, lan ona, ibilbide ona egotea espero, baina hori pixkat batzutan kanpotik ikusita, eta esan beste barrutikan. Eta tira bueltatuta, ez? Lehenagoko, eta Bilbon leloa izango den horretara ere, Zurik eta Rosa aipatu tarteka, entzunez duenarentzat azaldu iguzu, beha, zer da? Pinkwashina edo Zurik eta Rosa beste mugimendu batzukin gertatzen den bezala, adibidez ekologismoakin edo feminismoakin gertatzen den bezala, instituzioen bortizkeriak eta nazioen bortizkeriak garbitzeko edo zuritzeko erabiltzen diren estrategia ekonomiko eta politikoak izaten dira. Justo pinkwashinga aipatu behar da Israelen kontran, Israelek jarduten duen baten aurren salatzen den izena dela, ez? Israelek Palestinan kontra jarduten duen genozidio hori garbitzeko oso estatu irekie bezala aurkezten da kanpora eta LGTB friendly bezala aurkezten da besteat pixkat estaltzeko eta hori garbitzeko. Hori da estatu internazionalean erabiltzen den termino horren kontra ez, baina adibidez Bilbon gertatzen danan adibidea izan daiteke San Francisco nirekin nahi da ben hotel LGTB friendly edo gay friendlya, zeinetan ikusten den nola Bilbo hirian bizitzea gero eta zailagoa dan, baina hotel bat irekitzeko bultzada hori ematen den gero etekin politiko eta ekonomiko bat lortzeko, esanez Bilbo hiri irekiena edo LGTB friendlyena dela esateko, ez? Horren inguruan horren kontra egiten dugu,
ze bai ikusten dugula, bai Euskal Herri mailan zein Bilbo mailan, hori dijoala oin bertan edo dijoaztela instituzioek, eta orduan, lehen esandakoa, askotan marketing honen barruan murgiltzen garenen, erantzuteko, artikulatzeko eta antolatzeko proposamen danak azkenean, zapustu egiten diala, ez. Gainera lotuta badago ere ez, lan azken urteetan Bilbo Pride, izen ez delatzen joan den horri ere egindako boikotak, zer da ekinbide hau? Azkenengo urteetan oin dela ja 10 urte edo, Bilboko udalak zein Bizkaiko aldundiak bultzatzen duen proiektu bat da. Proiektu hori merkataritza proiektu bat da, marketing proiektu bat da, izatez diru publikoa jasotzen du, diru publiko hori turismo sailetik datorren dirua bada, ez da berdintasun sailetik datorren zerbait, baizik eta turismo sailetik datorrena, eta beste enpresa pribatuetatik bai dirua lortzen duen ekimen bat da. Ekitaldi hortan saiatzen da pinkwashing hau zabaltzen edo. Alde batetik, Bilbon izan den azkenengo 40-50 urteren artean harrotasun honen kasu iraultzailea edo kentzen saiatzen dira, esan behar dugu Bilbon orain dela 40-50 urte ospatu zala lehenengo harrotasun eguna, eta horrek izan dela hortik aurrera ikuspegi antikapitalista, transfeminista, antirrasistak, eta hau alde batera utzi, eta etekin ekonomikoa ataratzeko ekitaldi bat sortzen da, Bilbao Bizkaia Pride deitzen zana, oain Bilbao Bizkaia Arro deitzen dana, eta horren kontra egiten dugu, gure borroka zein indardan asaltzen ditulako, eta bestetik adibidez polizia zuritzeko erabiltzen dalako. Azkenean hori badia, zuk ikuste bazu, dirua sartzen duen bat ertzaintza bada, eta ertzaintza gure etxetik botatzen gaitun bezalaxe, edo kaletatik inor jepoitzen gaituenen, haien gana joaten garenen, gertatzen dianak gertatzen dira, eta horiek partaide bezala horreotea asko esaten du, zer esan nahi duen ekitaldi honek. Ez du guretzat onurarik ekarriko batzuentzako elite gehi baten dauzen batzuntzako agian baino horiek ez dira benetan LGTB komunitatearen ezer. Guretzat ikusten dugu ez dula inolako onurarik ekartzen, baizik eta gure karakteri iraultzailea kentzen digula. Bera ere batean zailtzea aurrera begira, eta egia da ez dizunaren aritik azken alako ekinbideek ez Bilboren kasuan Bilbo libreago bat, askeago bat, edota nitz bat ez, erakutzen dutela, ala ere ez, zer nolakoa da egunerokotasuna Bilbon, eta ez dena eredua gailentzen dena. Nik uste indarrez egiten dugunen bezalaxe, danok dakigula ekainako 28an mania egongo dela, mani horrek zemotatako ideologia dakan bere atzean, eta uste oraindik espazioa hor degula, baina saiatu behar gehala oraindik Bilbao Bizkaia Arro zein beste olako ekimen eta guztien kontra eragin inbarko degula horrengo urteetan. Guretzat, hoi ez da bakarrik dakagun etxai nagusiena, dakagun etxai bat, baina orokorrean Bilbon zabaltzen nahi dan, saiatzen ari dan hiri eredu honen kontra eragin beharko dugu, ez? Kapitalismoan beste etapa baten sartzen ari gara, eta beste hiri handietan bezala gertatzen ari dan, gure auzoetatik eta gure etxeetatik botatzen ari dan eredu hauen kontra egin beharko dugula. Ez, zentzu horretan gainera orain gutxi beste hainbat egitasmonekin, elkartekin batera autodefentsagida bat kaleratu duzue, etxegabetzeak saieste, edo horien aurrean defendatzeko bidean, azken finean ez, eta orain arte esan dituzunekin badago lotuta nola, alako erasoei aurre egiteko antolakuntza baino ez, borroka ezberdin artikulazioan badela gakoa.
Bai, guk uste dugu LGTB ikuspegi bat badaukagu ere, LGTB askapena lortzeko beste hainbat gauzetara behitu behar dugula, eta klase ikuspegi batetik jatorrita edo hortik eratorrita beste askapenanak lortu inbarko ditugula. Horregatik, ingurunean eta gure auzoetan gertatzen denan aurrean erantzun bat artikulatzeko beste hainbat talderekin bai lotu, bai borrokatu, zein elkartrukatu edo batzutan bakarrik elkartrukatzen ditugu dakizkigun gauzak, batzutan bakarrik elkartzen gea ikusteko zein dezakegun, baina ezin izango dugu gure askapena lortu besteen askapena lortzen ez badugu edo horren borroka hortan ez bagaude. Beraz, premisa horri helduta, ekainaren 28-rako koordinadoratik deitu den manifestazio, eta egunaren horri begira zer espero genezake perspektiba horretatik tiraka. Esan beharra daukegu, hilabete osoan zehar gauzak egin ditugula, kale jirak, drag gaua egon dela San Juan egunean, San Juan Gabaz, eta beste hainbat gauza egin ditugula, betiko lez batzutan, ez dakagunez, Bilbao Bizkaia Pridek dakan programa publizitatzeko beste dirurik ez ezer, eta ez danez bez gure helburua, baina esan beharra daukegu, jendeak eta taldeak lanean egon diala urtero bezala, eta E28an ja biler borrakarako deia badala, mania izango dela, udalan amaitzen dana, eta 7:30 Zabalburun hasiko dana. Urtero bezala, borrakatzerako eguna, orduan arrotasun hontan parte hartu nahi duen edonoi etortzeko deia egiten dugu, ez? Bertaratzeko deia, beraz, horixe mezua herritarrei bukatzeko bea? Bai, eta, borrokan jarraitzeko eta antolatzeko gura hori sustatzeko eta edozein gauza baliagarria izango dela eta hortan jarraitzeko, ez? Honekin hemen utzi behar dugu elkarrizketa bea, mila esker gurekin tartetxoa gaur hartzearren, adi jarraituko ditugu datozenak eta arrakastatxoa suertatu daia biharkoa. Eta honekin, horixe jarraian mueltatuko gara solasaldiari heltzeko, laster arte. Banka eta etika, uztargarriak diren bi kontzeptu izan daitezke. Banka eta etika elkar batzen dituzten proiektu finantzieroak badauzkagu. Eta hauen kontraesanak eta hauen potentzialak ezagutuko ditugu gaur planteatu dizuegun programarekin. Erreportaje eder bat eta noski solasaldi interesgarri bat zeinean gaiari lotutako adituak eukiko ditugu. Eta noski nola ez bukatzeko Koldo Gartziaren errezeta goxo bat eukiko duzue. Beraz, ongi etorri denon topaleku den geltoki honetara. Egia da, Pirineoko herri hauetan kotxeak nahiko garrantzitsuak direla, ez dugulako olako beste medio publikorik mugitzeko. Bakarrik dugu autobusa Iruñera egunean behin joan eta egunean behin buelta. Eta gero duela 2 urte jarri zen martxan plataforma bat, kudeago izenekoa kotxea konpartitzeko, eta egia da adibidez Erronkari barrean ez duela oraindik arrakasta handiegirik izan, baina beste herri batzuetan bai. Hemen azkenean garraiorik gabe, herri askotan ez ditugu zerbitzu guztiak, herri gehienetan, orduan nahita nahi ez mugitu behar gara.
medikua hemen adibidez, Uztarrotzeren kasuan, izaten dugu astean bitan. Bigoiz etortzen da medikua zati bat, ez goiz osoa. Medikua eta erizaina. Eta gero bestela, Isabara. Orduan hor, lehen aipatu ditudan, edo elkar laguntzak egin behar dira, edo kotxea izan behar duzu, edo. Eskolara dago garraioa. Aurrak hartzen dituzte, aur eskolara ez, hor gurasoak ibili behar dira joan datorrian, baina eskolara bai, garraioa dago eta herri guztietatik pasatzen. Bai, ibar guztietan. Nahita nahiez, gazterik ez dagoela astetartiz hemen. Azkenean proiektu bat egiten duzunean ez da bakarrik nola iritsi autobusa herrira. Hartzen ditu bere gain gauza pila bat, errepideen kontua, infrastrukturen kontua ez. Eta orduan, ideia hori Nafar gobernuan sartu eta lantzen den arte oso motela da gaia. Gero nik uste dut ere, lortu dira, adibidez, denda batzuk ireki dira, nabe industrialen bat sortu da, laguntzak daude enpresa txikientzako, jarraitzeko ibarrean. Gauza batzuk mugitu dira. Eta behintzat bada departamentu txiki bat, Nafar gobernu handiaren baitan, baina baduzu nora jo ere, eta orokorrean laguntzeko prest daude beti. Orduan, nik uste dut, behintzat agenda politikoan hor txoko batean baina badago, Pirinioa, eta oso positiboa izango litzateke Nafarroako beste lurralde edo guztiekin hori egin ahalko balitz. Baduela urte pila bat daudela elkarte hauek sortuta. Aezkoan eta Erroibarren hori Pirinean lan eta bizi, Zaraitzun Pirinioa bizirik, Erronkarin sortu zen Txantxalan, ez du hainbeste nagusitasunik, baina sortu ziren duela urte pila bat, eta bazen hori ez, hemen bizi nahi dugu eta hemen bizitzeko zer behar ditugun ez, lantzeko gauza horiek. Eta hasi ziren duela 5 urte edo 6 eskatzen parlamentuari egiten zituzten lege bakoitzaren barruan emateko 5 minutuko pensada lege horrek ze eragina izango zuen Pirinioan. Ez? Nola lurrertuko duen Piriniotan, ez? Eta, hori izan zen oso famatua, eta horrez geroztik etorri zen ponentzia parlamentario bat. Egin zena Pirinio mailan eta hortik sortu zen Pirinioko maila. Eta ponentzia parlamentario horretan landu ziren alor ezberdina, gizartean dauden alor guztia, egin zen diagnostiko bat, baina egin genuen herritarrok, etzen olako ezer. Herritarrok nahi genuen parte hartu genuen, Pirinioko mailan lantalde ezberdinetan gaiaren arabera, diagnostiko bat eta proposamen batzuk. Eta hortik sortu zen plana, Pirinioko plana. Eta hor gabiltza, tokian toki behar diren neurriak, eta hori da egin behar duena Nafar gobernuak. Ez diskriminazio positibo, ez negatibo, ez ezer, tokian toki aztertu zer den beharrezkoa, eta bakoitzari behar duena eman. Eta orduan, nik uste asmo horrekin sortu zela Pirinioko maila, eta hortxe gaude, eta espero dut, planak aurrera egitea, eta denbora batean hemen bizi gehiago izatea.
zen, naiz eta Iruñakoa izan Gipuzko aldean, eta, maisu lana egiten nuen orduan. Eta, esan dezagun buhardilla bat zela, lagun horiek, nire aspaldiko lagunak, beti musikazalea ginenok, eta orduan sartu nintzen, eta aurpegi arraroak ikusten dituen, pixka bat irrifartxu guztiak, eta lagun hori Angel Arbe, gero margolaria, eta, margolaria artista bilakatu zena, baina berarekin egon ginen zenbat urtetan bai, Full eta Mol taldean bai berak kontuzi taldean, eta guk ni eta beste lagun batzuk motosen, baina elkarrekin beti ensaiatzen, eta hori izan zen une erabaki garria nire rock, ni rock munduan sartzeko, bateria. Uztailaren 8an piztu zen hirian. Gomazko pilotak, kepoteak tiroak, poliziek zezen plazan jaurtiz dituztenean. Ondarrean, Karmailetan, zeuden zaurituak, Gaiztiluak zabaldu ziren zezen plazatikak. Germán Rodríguez hil zuten balapatez buruan, berrogei urte igarota ahaztezina da. Justiziak ez zuen inoiz ikertu, inorez auzipeko Errudunik gabe, memoriak ezin du bakartu. Hurrengo egunetan nona ziren borrokak, barrikadak eta berriz tiroak. Barandiaran gaztea zuten Donostian, berrogei urte igarota ahaztezina da. Justiziak ez zuen inoiz ikertu, inorez auzipetu ez da zigortu. Errudunik gabe, memoria ezin du bakartu. Lehenetako bat izan dek. Gure herri behar du Jeismari bezalako jende asko. Ez dakit Berrozia ziren hori edo PNV gozerak, Austia Limpia. Jende bat entzat arazoa da, ezin dugu eroxe, Jeismari. Intelektual bat? Polifacético, ¿es? O sea, tenía un sentido del humor muy perceptible. Bueno, jartzen diazu zera? Erlojua edo bestela arrisku bizian sartzen zara zu ere.
ordu bata iritsi dela, heldu zaigu eguneko solasaldiari heltzeko unea, eta horretarako hemen ditut albo banatan, Maialen Ferreira eta Jonan Sa, ondo etorri gurera. Eta hasteko udako ikastaroez hasiko gara hitz egiten, udako Euskal Unibertsitateak bultzatzen dituenez, izan ere badugu Idoia Torregarai, kameraren beste aldean, UEUko esaten diatenez, oraindik ez dago kameraren beste aldean, baina tira ez, azken finean ez daizuek ezagutzen dituzuen udako Euskal Unibertsitateak sustatzen dituen ikastaro hauek, inoiz agian parte hartu ere duzuen. Bai, parte hartu izan dugu, aurten momentuz ez, baina oso interesgarriak izaten dira, oso beharrezkoa ez, espazio kritiko bat eskaintzen dute, jakintzarako eremu bat, eta horretaz aparte, aitortu behar da, jendearekin topo egiteko ere toki polita dela, udarako egunak beste modu batera pasatzeko, ikasiz eta lagun arte goxo batean, nik uste oso polita dela. Aipatu izan dute beti ez nola asmoa baten gizartak dituen erronkei heltzea ala ere ez, badirudi hori ere badela nahiko kontu zaila. Bai, pentsat bai, baina, aldaketa klimatikoari buruz hitz egingo dute, bai, inteligentzia artifiziala, gai oso egunerokoan lantzen ditugunak, ez? Eta azkenean, bai, dauki, naiz eta udako ikastaroak deitu edo bentsatu udan atentzio gehiago jarri, urtean zehar badaz ere ikastaro asko, eta da, niretako, ate bat, unibertsitatean ez da zen pertsonak edo ezin izan duten sartu ikasteko eta jakitzeko zer dan unibertsitate barruan egotia. Bada, ekainaren 12an hasi ziren, aurtengo aldi honekin, 51. aldia harin esaten dela, baina ez da gutxi, eta orain bai Idoia Torregarai dugu kameraren beste aldean UEUko komunikazio arduraduna. Ondo etorri gurera? Kaixo. Tira, aipatzen gebiltzan ez, nola martxan dagoeneko ez, 51. aldia, udako ikastaroen aldi hau, eta orotara 17 jardunaldi, topaketa ez, eta, izan duen izena dela, badela nahiko oparoa, aurtengo egitarau hau, eta oraingoz galdetzea hasteko Idoia, zer nolako balorazioa egiten duzuen? Ona esan behar dugu, alde batetikan, orain arte egin direnak eta etortzekoak direnetan, izen emate oparoa izan dugulako, alde batetik, eta bestetik bertan ematen ari diren eztabaidak eta mamia, mamitsua izaten ari delako. Dagoeneko hainbat gai landu ditugu, badaukatena sakonera desentekoa, eta benetan bertan egoteko aukera izaten ari garenok, gure burua, gure ingurua aberasteko toki bat aurkitzen dugu hemen. Bai, ez izan ere hainbatetan azaldu duzen nola asmoa baden gizartarentzat estrategikoak diren gai horiei heltzea, 51 edizio, ez dira gutxi nola moldatu da, ez? Erronka hauetara UEU bera, udako ikastaroak eurak, eta tira, ez da ednolako erronka ere ez, hor aktualizatuta egotea. Hori da, 70. hamarkadetan hasita, begira zenbat aldatu da, hasieran izan zen halako hitzaldi solteak eta osatzen zuten, han denean Ipar Euskal Herrian, ondoren espezializazioa sortu zen, hau da, atalka banatzearena, ondoren etorri zen Iruñera etortzea eta Larraunako barnetegi moduan bizitzea, hor jende askoren bihotz eta buruetan geratu dena, ezta? Gero ja ikastaro trinkoak, hau da gizartea eta jendearen beharrak ere aldatzen joan ziren, azkeneko 2000. Urtetikan aurrera dagoeneko ikusten dugu barnetegiarenak ez daukala inbesteko indarra, jendeak nahi duela joan etorrian gehiago eta ikastaro trinkoak izatea, eta pasaden urtean 50. Urte hurrena bete zuten udako ikastaroek, eta pentsatu genuen ikastaro soilak egin beharrean, bazela aukera polit bat, uda eta udako ikastaroak hausnarketa gunerako guneak sortzeko izatea, ez da, pixka bat ikastaroak atera eta jardunaldi moduak antolatzea. Eta, esperientzia eta oso nahi izan zen, hainbat eta Euskal Herriko hainbat eragileekin batera elkarlanean egin genituen, eta pentsatu genuen, aurten ere hildo berdinari jarraitu behar geniola, eta pentsatzen dugu ziurrenik urte batzuetan ere hildo horre jarraituko duela, eta batzuek aipatu duzuena, ez da? Momentu honetan, bai gizartean, Euskal gizartean, pilpilean dauden gaiak lantzeko plaza bezala antolatu ditugu, eta egia esan, benetan polita izaten ari dela bidea.
Bai, ez, horrekin lotuta ere badago esaterako aurtengo honetan, eta 7. urtez jarraian jakin jardunaldia ere ez, egitarauen barnean izan dela, hor Euskal Herriko gizarte mugimenduez hausnartu eta hitz egin zenuten zer premisatik abiatuta? Bueno, pixka bat entzuten ari garena, bai herri mugimenduetan, bai euskalgintzan inguruan, eta politikoan ikusten dut baita ere, ezta? Lanean dabilen jende hori, ezta? Azken urte hauetan, belaunaldi aldaketa bat eman dela, hor badagalo behar bada militantzia bizitzeko beste modu bat, nola antolatzen dira gizarte mugimenduak gaur egun, eta hain zuzen ere, jardunaldi hauetan, hainbat eta hainbat mugimendu entzuteko aukera izan genuen, eta nola militantzia horiek nola bizitzen diren ikusteko ere, ezta? Askotan esaten da, ezke lehen egiten genuen, lehen horrela austura badagoela badirudi, eta bueno, hitzegi hor hartu genituen hainbat eta hainbat apunte behintzat, ezta? Gaur egungo mugimenduak aniztasuna dutela helburu, ezta? Anitzak izatea bilatzen dutela, parte hartzea, ezta? Parte hartzea asko bilatzen dutela baita ere, hau da, pertsona anitzak, ze azken finean guk ere hausnarketa egin behar dugu, ezta? Militantzietan gabiltzan ze nolako militantzia, ze pertsonek parte hartzen dute, ezta? Danak berdina gara, ez gara berdinak, etorkinak, hemen bizi direnak badaukate aukera hor parte hartzeko, euskararen gaia ere gaur egungo mugimenduetan kontuan hartzen den gauza handia da, ze behar bada euskalgintzan eta inguruan badago, euskara noski zentralitatea eta garrantzi bat emateko, baina behar bada gero aniztasunarekin batzutan zaila da uztarketa hori egitea, ezta? Elkarlanak, adibidez gaur egungo mugimenduak elkarlana topatzen dute, eta nik uste dut hori UEU badela horren adibide garbi bat, ze izan ere UEU herri mugimendu batetik sortzen da, eta gainera udako ikastaroetan bereziki, elkarrekin lan egiteko aliantzak bilatzen ditu, eta horre ere argi gelditu zen gaur egungo mugimenduetan dabiltzan jendeak ere hori bilatzen dula, kontraboterearen gaia ere atera da, gaur egun behar bada ez dela danak mugimendu guztiak kontraboterean topatzen, baizik eta erakundekin baita ere elkarlanean, feminismoak egin duen ekarpena baita herri mugimenduetan izan dela alako 80 gradutakoa, ez da ekarpen handia eta behin da berriz azpimarratzen da, beraz, nik uste dut apunteak pila bat hartu genituela, argazki bat behintzat egiteko izan genuela, eta aurrera begira nik uste dut soka honek ere ari mutur gehiago izango dituela, eta horietatik tira egingo dugula. Ez, bainera alako garai konbultsu hauetan, ez? Badu importantziarik hor ariak, tiratzea. Eta honetaz aparte ez dago adibide gisara hartuta, datozen hitzorduei begira bada hor azpimarratu nahiko zenukeenik, edo tira ardatz nagusiak zeintzuk izango diren? Bai, nik uste dut, aste honetan bertan, ostegunean Gasteizera salto egingo dugu, eta bertan ekofeminismoak konposatzearen Euskal Herrian landuko dugu gaia. Hor da, beste gai bat, nik uste dut, feminismoare urte askotan ari garen hildo bat lantzen ari gara udako ikastaroetan modu berezian, eta nik uste dut horrek emango dula, zer esatekoa emango duela, transizio ekosoziala eta ekonomia sozialaren bidetik ere gai horiek ere landuko ditugu Eibarren ostiral honetan, eta datorren astean ikusten dut badagola beste gai bat, guretzat garrantzitsua eta zutabe izaten dela azken urte hauetan, eta da ikasteko egoera gorpuzten euskal kurrikuluna ardatz. Hau da, berrikuntza hezkuntza marko berrian landuko dugu, hau bada UEUren UEUk berak antolatu duen ikastaro bat, interesatzen zaialako gai honetan sakontzea, hau Eibarren baino uztailaren 6an landuko dugu, euskal artearen historia baita ere, datorren astean, emakumeak euskal kooperatibismoan ere, eta nik uste dut uztailan Baionan ere badago alako, zehaskak, hortxe dabil hausnartzen azkeneko 2 urte hauetan, bai euskal literaturaren irakaskuntza gogo eta gai izaten ari dez, bakarrik literatura baizik eta euskararen transmisioa eta euskal kulturaren transmisioa bera nola egin, ez da Ipar Euskal Herrian horrekin kezkatuta daude, eta elkarrekin antolatu dugu baita ere ikastaro hau, gogo eta gai izango dana, eta nik usten dut gako oso interesgarriak emango dituena. Beraz, ikusten duzen bezala, asko daukagu oraindikan ikasteko, partekatzeko, eztabaidatzeko, desadostasunetan ere topatzeko,
eta hortxe dago aukera. Ez da zuk esan bezala edo hor aipatu duen bezala ueun edozeinek parte hartu dezakelako, ez dugu eskatzen ez gradua, ez lizentziatua, ez doktorea izatea, horiek ere arituak eta adituak noski biltzen ditugu, baina UEU unibertsitate herritarra da, oso lurrari lotutakoa eta egunerokotasunari eta herritarrei, eta berez gonbidapen egiten dizuegu bertan parte hartzera. Bai, ez izan ere Idoia bukatze aldera aipatzea, datozen hitzorduetariko hainbatetan oraindik ere badagoela matrikulatzeko aukera, ezta? Hori da, aipatu ditudan horietan oraindikan badago izena emateko aukera, oso erresa da, irube bikoitz, ueu.eus elbidean sartu, eta bertaina portadan udako ikastaroen botoitxoa klikatu dezakezu eta bertatik egin matrikula. Eta, nik uste dut, inoiz ez balima duzue parte hartu, gaien bat interesatzen balima duzue, esperientzia polita izango dela, eta beti ere ekarpena jasotzeko prest gaudela izaten garela, hobetzeko eta datorren urtean oraindikan eta udako ikastaro interesgarriagoak egiteko, eta ezagutzen duzuenak, badakizue, beraz, bueltatu. Hori da, Idoia, bada hortxe ez mezua zabalik, nahi duenak animatu eta matrikula horixe egiteko, jarraituko ditu gertutik geratzen direnak, eta besterik gabe, eskerrik asko gurekin tartetxoa hartzarren eta aurrengora arte. Mila esker zuei, agur. Tira ez, aipatzen zuen, azkenan unibertsitatea herrikoia guztionzakoa ez, eta nolako gaiak aztertzen diren ikusita bada aukera garanta. Bai, hori da, ez azkenean ez dago adin bat ikasteko edo jarraitzen, edo ikasten jarraitzeko, ez? Eta azkenean, justo unibertsitatera heltzen diesen edo ikastaro hauetara heltzen diesen pertsona askok nagusiak dira, ez? Eta azkenean, garrantzitsua da, ez? Eurek hortara heltzea eta jarraitzen ikastea, eta baita ere gazteok, ez? Behar badagoan ikasetari egitza ikasi nagoen, baina orain biologia interesatzen bazait, edo bestelako arlo batzuk interesatzen bazaizkit, hor daukat aukera, ez? Bertara gerturatzeko, eta azkenean, hor daukogula, ona da. Gizarteak dituen erronka handi erreparatzen zaie, egia da ez, aipatzen ez dakiteko feminismoa dela, hezkuntza eta barrak, prentxan eta antzekoetan ez, gu gainera bezuki askotan ikuste ditugula, baina gero ez, horren atzean zer dagoen jakita beti ez da hain erreza. Hori da ez, eta berak ere ondo aipatu ez, kontraboterearen hausnarketa hori ez, azkenean kontraboterea da ez, eta eukitzea espazio autonomo bat, nolabait ez, berak esan du herri unibertsitate bat, edo leku bat non nolabait burokrazia zurrun eta jerarkiko eta ez, azkenean unibertsitateak ere, eta malez badukate, unibertsitate publikoak ere badukate ezaugarri hori ez, oso goiti berakoak esaten dira batzuetan, ez eta hor bauden asmoa gauzaik aldatzeko eta lan polita ere egiten den sektore batzuetatik ez, baina importantea da ere, espazio autonomoa lehen kritikoa aipatu dut horregatik, ez? Kritikoak esan nahi duelako hausnarketa, autohausnarketa, hausnarketa hori partekatzea, ezberdinekin aritzea, eta ez edozein gaietaz, Maialenek ondo aipatu duen bezala, pilpilean egon daitezkenak edo garrantzitsuak izan daitezken gaietaz aritzeko, ez? Herritarrentzat. Ez bada honekin gaizlatuko dugu orain, izan ere, atzo jaso zen mundu mailan, nazioarteko egun gisara torturaren aurkako eguna beran, arratsaldean egin zuen esaterako Iariz horrek bere ekitaldia, La Cumbreren ondoan egin zuen, badaukagu bideo bat atzoko ekitaldi hori gogoratzeko eta helduko digu gaiari.
Beraz, ekitaldia egia da, ikamika baten erdian ere iritsi zaigula, kasunetan ez, jaurlaritzari begira jarri da Egia Arizor kritikatuz ez, euren esanetan interes alderdikoien gatik ez, ekitaldia zeratu, ez egin gura, ez nola jarraitu zuen hau? Bai, bueno, eta gaur goizian, egon da Radio Euskadin Jose Antonio Rodríguez Ranzek, aitortzen, egia dela, herri honetan tortura egontzala, eta ez bakarrik demokrazia baino lehen, baizik eta demokrazien lehengoko urteetan ere ez. Eta, bueno, eurek esaten dute, jaurlaritzatik entzuten dugu pausoak eman diela, eta azkenean, neurriak hartu direla, biktima guztiak errekonozitzeko, eta baitan egia jakiteko ez, baina azkenean elkarte hauek salatzen dutena eta biktimak eta euren familiak salatzen dutena da ez dutela gehiegi egin, ez? Azkenean 1979tik eta 1982 urteetan auzitegi gorenak bakarrik 20 sententzia kontuan hartu zituen eta 20 sententzia horietan 59 polizia kondenatu zituzten, baina hala ere gehiago daz, kasu pila bat egon dira, ez? Eta azkenean hori jakitea eta munduak ondo hausnartzea garrantzitsua da, ez? Bai, ez, egia da askotan espero dela esaterako kasunetan, ez, Eusko Jaurlaritzatik, ez, bestelako ekinbide batzuk, eta tira, ez, apurat herriak eskatzen duen horri ere jarraipena ematea, baina kontrara. Bai, hor atentzio ematen du, konsideratzea, ekitaldi hau ez egiteak, kalte gutxiago egiten duela politikoki egiteak baino. Ez, horrenik ezakita hausnarketa horretara iritsi diren benetan, edo beste asmo zintzori dago, baina hala balitz, tristea izango litzateke, benetan tortura ez omentzeak pentsatzea hobea dela politikoki, ez? Iruditzen zen, asunto grabea dela, eta gero, hitz egiten ari gera, demokraziaren urtetaz, baina gero gotokotaz ere bai. Eta tortura, bat dago tortura politikoa, zuzena, nolabait politikoki egindana, esaten dugunean 5.000 torturatu, esaten ari gerana, ikaragarriak zientifikoki akreditatu dituenak arantzadik. Deno badakigu asko daudela, eta tortura bat egiten zaena persona bati, eta berari zuzenean eragiten diona, bere bizitza goitik bera aldatzen duena, ez torturatu da momentua, maizik tortura horrek iraun egiten duelako bizitza osoan zehar, ez? Marka bekor gelitzen direlako, baina azkenean torturaren bidez, nolabaiteko terrore egoera bat sortzen da, gizarte batean non garbi esaten dena izue, ideia jakin batzuen alde egiten baldin baduzue, edozein modutan egiten duzuela ere, hau daukazue. Edo arrisku handia daukazue, arrisku bat daukazue horretan erortzeko. Oroimenak ere balio behar du, esateko nahu ez da bakarrik gauza humano huts bat, hau da, benetan gizarte bati askatasunaren parte bat kantzeko bitarteko bat, ez da. Historiaintzat hartuta Jaurlaritzaren partetik zer da, agian hauteskunden alako zurrun biloan fokorik sortu nahi ez izatea, ala? Beharbada bai, baina ezin dugu ahaztu, ertzaintzaren barruan ere torturak egon diela, eta dela gutxi arte, ez? Azkenean, atutxa barne sailburu izan zenian 184 salaketa egon zian, gero Javier Baltza egon zanean 125, baina Rodolfo Arezen 2011an adibidez 19 egon zian, ez? Eta hori oinala oso gutxi izan da, ez? Eta hori jakitea eta hori jenteak horren inguruan hitz egitea behar bada ez zaik komeni, ez? Azkenean atzo bertan pasau zan. Ez, pero gainera atzoko egunarekin beste hainbeste albiste ere iritsi zaizkigu, ez? Galen bueltakoak eta barraktagia da, ez? Horrekin lotuta ere Eusko Jaurlaritzako ordezkariek ez daukatela zer esaterik edo zer esan ez nahi esatea. Bai, egia Alderdi Sozialista Jaurlaritzako parte dela, eta Euskadiko Alderdi Sozialistak bai adibidez Bellokeen adierazpenen aurrean erantzun bat eman zuen, Denis Itsasok berak ere zera bat eman zuen, hor aldaketa batzuk ikusten dira, egia garai batean ez zutela egiten, eta horren hasi direla, horren aurrean ja lehenengo adierazpenak egiten, ez? Baina hor dago, belaunaldi osoa, eta Alderdi Sozialistaren barruan, bere garaian pixka disimuloan edo zebiltzanak, baina orain esaten ari direnak pentsatzen dutena, eta benetan egin dutena. Eta horrela, gogorra, tristea da, baina jende honek, Bellokek esaten duenean, ze kosto eduki zuen Galek, ez, zuk esatzen zuen, baina nondik,
nondik eta nola daukazu informazio hori, ez? Hori, ez, bera, gero horren ondoren izan zen justizia ministroa, barne ministroa, berari bat zegokion hor dosier asko eramatea, galen inguruan eta bar. Orduan, hor dago, belaunaldi bat, insistitzen dut, ari dena esaten, esaten denean Galindo berriz ere sairitu egingo luketela, ez? Hori esaten ari direnak, hor dago, inongo konplejo hori gabe, esaten ari direnak, ez? Orduan, hemen biktimak asko erabiltzen dira, politikoki, bata besteari aurpegira botatzeko, eta gero hori esaten duten berak dira, herri hontako milaka eta milaka personak sufritu dutena, da tortura, Galindo da tortura, ez da gal bakarrik. Da tortura, da prostituzio sareak, da droga trafikoa, dira gauza pila bat, da estatu operazio oso bat. Hori, sairitu egingo zenukela esatea gaur egun dakigun guztiarekin, da milaka eta milaka biktimari irain egitea, ez da. Egia da, alako adierazpenak, ez? Kasiketan entzutak ez gaitula aritzen, askotan errepikatzen direla, ez? Eta hori, saitasun guzti horrekin izan bera, edo beste edo zein, entzuten dugula, kritikatu egingo dira, baina ez, bi egunetara astuta geratuko dira. Baina da, zelako, oraindik eta gaur egun bizitzen diren sektore batzuk non deklarazio horiek sinisten dute, ez? Eta esaten dute, gal beharrezkoa zala. Eta haren aurka, edo Euskal Herriaren aurka, eta azkenean hori defendatzen dute. Eta Madrilera ikusten baduzu, holako deklarazioak askotan entzuten dira, ez? Eta azkenean, behar badagu hemen Euskal Herrian ikusten dugu, eurak bai torturatzaile batzuk izan ziela, eta kristoneko basakeriak egin zutela, ez? Baina gure fronteretik aparte hori ez da entzuten, ez? Eta gehienetan, defendatzen dira, eta gobernuaren parte egoten dira, eta horrek, hori babesten dituzte, ez? Bai halako politikoak izandakoak, eta bai, badakigu, ez? Guardia Zibilaren alde, pertsona asko da zela, ez? Eta naiz eta batzutan halako jokabideak izan eta torturatzaileak izan, hori euren argazkia edo euren irudia ez da kaltetzen, ez? Eta hori zer dago horren atzean, eta hori hausnartzea bai komuniko litzateke, ez? Egia da aldi beran, ez dugula halakoen aurkako ekinbiderik martxan ikusten nahi izan da ere. Hor impunitate kontua dago, impunitate orain arte judiziala eta politikoa zen, baina ja soziala ere esan daiteke, berak esan duena, horrek ez da inongo kostorik suposatzen, edo lasai arraia ibili baldin baditeke torturatzaileak babesten dituen norbait liburuak saltzen, eta gainera esan ez bera aurrerakoia eta progresista eta ezkerrekoa dela, pentsazazue ondorioetan ez denaen, torturaren gai politiko hau mundu mailakoa dela, adibideak ditugu toki guztietan eta eremu guztietan, Europan ere bai, eta hor ja sartzen gara ja zinismo eta hipokresiaren territorioan. Orduan, giza eskubideak defendatu behar dira, giza eskubideen alde dagoela esaten duena defendatu behar ditu, gustatu ala ez, eta batzutan gustatzen zaie eta bestetan ez, ez? Ez, justu, behioken adierazpen hauei beste pilizabalak ere heltzen zien, haukagu kortea, ez da injustu, ez, aipatzen zuen, ez, ekintzetara edo, ez, bide judizial nazioarteko horietara jotzeko garaia bazela entzun dezagun. Eta beloken hitzak berriro gogorarazi didate jasandako tratu txar hori. Euskaldunok, baita Espainiarrek ere, esan barko lukete, ez ditugu onartzen, zure hitzak. Eta pasa beharko ginateke ekintzetara. Bera adierazpenekin argi uzten du berak biktimarioen alde dagoela eta argi utzi du berriro ere zigortua izan den general ohi bat berriro general bihurtuko lukeela. Egiten ari du beste batzuek behar izan ezkero berriro bide hori ardezaketela uzten du impunitate oso. Tira, ez da uste duzu alako ematen irekiko den biderik aipatzen genuen, ez, izan Europa edo eta beste gauza batzuekin ikusi ditugu, ez, izan Argentinatik eta antzekoetatik ekin bideak helduko da?
Ez da, behar bada Argentinan eta Europa mailan bai, baina hemen Espainiako gobernutik bintzate nik ez dut espero, ez? Eta azkenean, galen biktimak eta pili ezagutu nuen oinala gutxi zer egin zuten beste elkarteratze bat, ez? Esplikatzen, Espainiako gobernutik eta pertsonai batzuengatik jasotako rebiktimizazioa, ez? Azkenean da hori, eurak euren lagun guztia, euren biktimak, euren familiarrak errekonozitzeko alde batera uzten dute, ez? Eta azkenean pertsona hauek hitza ematen diogunean, eta halako bere hitzak entzuten ditugunean, eta publikoki adierazten dutenean hainbesteko lasaitasunez, azkenean biktima hauek rebiktimizatzen dira, ez? Eta Espainiako gobernutik espero dute, ez? Egotia euren alde eta onartzea zer egin zuten, baina azkenean hori ez dute egiten, ez? Eta adibidez, sekreto ofizialen legean inguruan bebai eskatzen dute, ez desklasifikazioa, baina ez dakit noiz helduko da, ez? Azkenean hainbeste urte eta gero, orain demokrazia baten barruan, 2023 urtean horrela egotea bebai, ikusi. Arartekoak ere eskatzen zuen atzoko egunean, ez, ekinbide gehiago egiteko eta nola berez zigortu ere egon beharko lukeen, tira ez, oztopoak jartzea alako bidei. Prozedura guztiak daude tokian, ez. Baina uste hemen beldurgarriena dela benetan tortura posible egin zuten elementu guztiak hor jarretzen dutela. Esan nahi dut, bai egitura judizialak, bai egitura estatalak, bai egitura guardia zibila eta inguru ilun polizia, inguru ilun horretan guztian dagoen hori guztia. Eta gainera, daukagula mediatikoki, gero eta ultraeskuinerago doan zentzu komun kultural ideologiko bat. Honek guztia zer esan nahi du? Honek guztiak esan nahi du, beharrezko egusiko balute, orain edo aurrera begira berriro ere horrelako estrategiak erabiltzea, arriskoan ikusten dutelako dena delakoa, politikoki eta sozialki, eskuan dauzkatela, tresna guztiak hori berriro egin ahal izateko. Alegia, zergatik ez dira prozedurak betetzen, zergatik ez da egia esaten, zergatik ez da benetan balioan jartzen biktima hauen guztien egoera. Zergatik, horrek ekarriko lukeen bigarren pausoa delako benetako neurriak hartzea. Depurazioak ematea eta ez dute nahi. Horrei gehitzea ere zein lekutan egin zuen atzoko egunan egiari zorrek ekimena bera, ez? Lakumbren zelako simbolismoa duen tokiak berak ere, eta aipatzen zenituen horiekin egin batean lotuta ere badago, ez? Aipatzen zen memoria demokratikoaren legea, eta tira, ez, agian ikusita zer etor daiteken Espainiako hauteskundeak gertatuta gero. Baina, zer etorriko dan eta PP eta Vox gobernura heltzen badia, eta, alako legeak hain garrantzitsuak atzera botatzen badituzte, larria izango da, ez? Baina, daukuguna orain larria esaten da, ez? Alderdi sozialista batek edo gobernu progresista batek, alako jarrerak eukitzea ere, salatzekoa da, ez? Ni badakit, behar bada Vox eta PP gobernutan sartzen badia, kristoneko atzera pausoak emango dituztela, ez? Eta kalte izugarri esango da gizarte osorako, ez? Eta ez bakarrik eskerreko pertsonen dako, baizik eta guztien dako, ze badaz eskumako pertsona askoek esaten dutela, edo uste dutela, eta bai gazteak, gure eskubideak ja bermatuta ditugula, ez? Eta ezin dugula frankismo garai batera berriro heldu, edo demokrazia ja erafinko baten dagoela betirako, ez? Baina azkenean, historiak erakutsi duenez, atzera pausoak egin daitezke, ez? Eta naiz eta urteak pasa, berriro bueltago gaitezke halako jarrera edo egoera batzutara, ez? Eta azkenean hori pena handia ematen dago, ez? Eta atzera pausoak aipatu dituzula Maialen, zer etorriko litzatekez memoria demokratikoaren legea esaterako, ez? Atzera botako balitz. Egia esan, ez du hainbeste aurrera egin, beraz, atzera botatzeko hainbeste ez dago, ez? Egia esan, Espainian demokraziaren memoria, ez, eta memoria demokratikoa berezi daitezke, demokrazia askorik ez du bizi izan Estatu Espainialak historikoki, baina hori atzera botako litzateke, baina hor nire ustez gertatzen ari da problema, eta da, kontakizunean, ja badira urte batzuk, eskuinak eta ultraeskuinak esartzen dutela markoa.
Nola, zen narratibaren ingura mugituaren ezkerra bera ere. Eta ezkerretik ikaragarri kostatzen dela, beste marko batetik abiatzea gauza guztiak kontatzeko. Ze estatu mota dagoen, transizioa zer izan zen, iragana, aurreko mende osoko iragana nolakoa izan zen. Hor, ezkerrak zailtasun izugarriak ditu bere kontakizun bat eraikitzeko, eta erortzen da eta sartzen da etengabe eskuina jartzen dion eremu horretan, eta pentsatzen du batzuetan, esaten, gai hontaz ez dugu hitz egin behar, gu hitzengo gai sozialetaz. Eukitzengo soldatak igo bar direla, eta ezagik zer dimera, eta hori guztia oso ondo dago. Beste gai hori hor dago, eta gai horretan, memoriaren inguruan, nazio Espainiaren kontakizun nazionalean eta bar, eskuinak oso garbi ditu gauzak. Oso zehatza da, oso garbia da, zuzenean iristen da, eta denek ulertzen dugu. Ezkerrak zer pentsatzen du, benetan. Bere Espainiar nazioari buruz hitz egiten da, plurinazionalitateaz, baina gero ez, baina gero bai, baina gero ez, ez dago diskurso garbi bat, oran, markoak horiek diren bitartean, momentuan edo epe motzera eskerrak lortu dezake, hauteskunde batzuk irabaztea, eskuina Espainian izugarri korruptoa eta traketxa eta bar delako, baina beti esaten duguna, Espainian aterako alitz eskubi bat normala, arrasatuko lituzke hauteskunde guztiak. Ezkerraren beldurra zerbait esan eta beste indar guzti hori zapaltzekoa. Baina ez dute beldurrik, eskumatik ez dago eta ultraeskumatik besta ez. Eurek lasaitasun oso hitz egiten dute eta oslako lona erraldoi bat jarri dute, ez? Eta feminismoan ikurrak, LGTBI ikurrak eta zakarrontzi batera botatzea, ez? Eta hori lasaitasun oso egin eta hala ere botoak irabazi, harritzikoa da, ez? Eta gure artean daude, ez? Pentsetan dugu behar bada aurrunda zela, ez? Baina benetan hori pentsatzen dutena eta hori defenditzen duten pertsonak gure artean da, ez? Eta orain lege demokratikoari buruz, memoria demokratikoari buruz hitz egiten ari gara, baina badaz pertsona horiek non pentsatzen dute, halako legeak ez diela beharrezkoak, ez? Eta esatzen dute, bai, hainbeste pertsonen arrastroak, frankismoen biktimen arrastroak ez dutela bilatu nahi, esan ez, iraganen dagoela eta ez daukola zentzurik, ez? Eta azkenean bastakit zen olako gizartea sortzen ari garan edo eukitzen ari garan, ez? Baina bai, eta iruran ikusiko dugu zer nolako botoak egoten dian eta nori eman babesa eta gobernua. Eta behira da orain Nafarroan jarrita ordea, bertan prozedura abiatu dute, horixe ez, estatu indarkeriaren, poliziaren eta eskuin muturraren biktimak aitortzeko baukagu bideo bat eta erreparatuko dugu, ez? Zer nolako alderaketak egin genitzazken bestelako gobernu batzuekin. 50 hildako baino gehiago, 1068 tortura kasu eta 241 zauritu dira Egiarizor eta Nafarroko torturaren sareak zenbatu dituzten biktimetako batzuk. Eta horretarako eskuin muturrak edo funtzionario publikoek eragindako motivazio politikoko indarkeriaren biktimak aitortzeko eta erreparazioa eskaintzeko sortu zen 16/2019 foru legea. Eta bidean oztopa unitzekin topo egin behar izan duen arren, dozenaka kasu ikertuko dituzte orain. Horretarako, batzorde bat eratu du Nafarroako gobernuak. Eta bidean, oztopa unitzekin topo egin behar izan badute ere, dozenaka kasu ikertuko dituzte orain. Horretarako, batzorde bat eratu du Nafarroako gobernuak. Eta horrek, erabaki beharko du eskaera aurkezten dutenei, biktima izaera aitortu ala ez. Eta horren arabera, ea kalte ordaina jasotzea ote dagokien. 2019an heldu zen lege berria gurera. Gobernu aldaketak eta batez ere eskuina jarritako helegiteek gibeleratu zuten legean jasotako helburuak betetzea. Aitortza publikoa zarago, lege honek sosa emanen die biktimei eta senitartekoi. 800.000 euro zauriek ezintasun latza eragin badute. 70.000 euro elbarritasun partziala izan badu. 100.000 euro elbarritasun osoagatik.
180.000 euro guztizko elbarritasunagatik eta finitzeko 250.000 euro heriotzagatik. 16.2019 sobera emeki ematen ari den aitortza, baina aintzineratzeko esperantzaz beterik dagoena. Badara matza, urte Nafarroako tortatuen sareak ez, euren lan honetan sakontzen eta egia da ez, azken martxan jarrikoen ekinbide hau ere horrela lotuta oso kalte ordainekin ez, eta horrek suposatzen duenarekin. Batzuentzako azkenean dirua, bakarrik dirua da, ez, aitortza nahi dute, baina egia da, zergaitik biktima batzuk diru sarrerak edo diru alako penalizazioak edo jasotzen dituzten eta besteak ez, eta hori gainean jartzea bai baliotsua da, ez, pertsona hauek biktima bezala edo era publiko batean aitortzea eta dozenaka kasu gehiago ikertuko dituzte, halako lanak garrantzitsuak dira, behar bada berandu datoz, eta pertsona askok ezin izango dute balako aitortzarik jaso, zeia ez da hemen, edo euren familiarrek ez da zelako, ez? Baina behar bada askoentzako oso mesedegarria da, ez? Eta hau bakarrik Nafarroan egotia, baino komeniko litzateke estatu osoan egotia, ez? Baina behintzat pausua da. Nafarrako udalek eta gobernuak udalekin batera esagundutako bide bat bada, orain 8 urte hasitakoa ez da erreparatzen duzun zuk Jon guzti honi? Bide egokia, ez, eta beti ere gizartetik sortu da demanda bada, ez, eta torturak gainera, Nafarroa izan da, historikoki lurralde bat oso zigortua izan dana, ez? Ezin dugu ahaztu, horre eta kasu horretan Altafalla taldeak egin zuen ikerketa, 3.000 fusilatutik gora egon zirala altxamenduan, Frankoren altxamenduan, garai hartan gainera, etzen inongo frenterik egon Nafarroan, hildako guztiak izan ziren, horrela esarrapatu eta akabatu eta listo ez, herrietan zema jende hiltzan eta nola atera zan, zema tortura egon da hor eta zema egoten jarraitzen duen, ez? Duela gutxi parte hartu denuen, joain ez dut izan gogoratzen, baina Sakanan egintzan film baten crowdfundingean ere, tortura salatzen zuena, eta azkenean eskema baiti bera da, herritarrak dira mugitzen direnak, eskatzen dutenak, argia behar dutenak, eta Maderanek ondo aipatu den bezala, agarrabi horiek guztien aurrean justizia eskatzen dutenak, ez? Eta Nafarroan garela beste kontu bati helduta ez, ikusi genuen atzo hiruko bilera hori, geroa bai, PSN eta zurekin Nafarroako kidek osatutakoa ez, bazudien agian sekula ez zirela hiruak elkarrekin batuko, oraindik ere ez, asarren baten arrastorik izango da hor, ez dakite jarraitzerik izan duzuen? Bai, azkenean geroa bai saiatu da ez, PSN-erekin bakarrik batzea, baina azkenean kondizioa kontigo zurekin bai egotea, eta horregatik birritan izan agertu. Gero bai, ehun neurri eta mazazpiareatan egindako txosten bat eman dio PSN-eri, gero bai salatzen dio txibiti ez agertzea, azkenean, bera da gobernu honetan liderra izango dana, supuestamente, baina ni ustez txibite oso lasai dago, eta badaki azkenean beste bien babesa lortuko duela, baina, kolokan dago oraindik EH Bilduren abstentzioa lortuko dagoen ala ez, eta hori badirudia astutza eta hartzen dagoela, ez dauela kasu askorik egiten, baina, beste biekin batzen badira eta euren flekoak horrek lotzen saiatzen badira, nire ustez lortuko duela berriz olako gobernu bat sortzea, ez. Izan ez, zer dago azmerratzeko ez, txibitek, hauteskunde egunetatik ona izan duen bilakaera horretatik. Horren, garrazia egiten zidan, zurekin esan dietela zu gabe, ez, gero abaikoek, nik uste logikoa dela, logikoa dela. Esan gero abaik nahi izatea, PSN-erekin, aurrez aurre ditzegin, lehenengo, eta gero hiruak batera, ez. Nik uste hor dilazio estrategia da, hola, txibiteari da, pixka bat, bere halak soluzionatu lezaken gai bat, norbait ari zaio nik uste dut, esaten monezu. Motel joan, zer, noski, geroa bai eta zurekinekin akordio izten duten urrengo egunean, foko guztiak EH Bildurengan egongo dira.
eta hori bai etzaiola komeni hauteskunden aurretik, ez. Eta ero, aldagai da, niretzat importante, bai, egintzat ematen dugu, Txibitek bere figura politikoa lotu dio alderdi aurrerakoien akordio bati, gobernu mota horri, baina galdera, ze PSOE aurkituko dugun uztailean 24tik aurrera. Hori da. Gainera, justu ez akordatzen ere, ez, esaten dutela ere nola eskumari, ez dioten lekurik itzi nahi, baina gero ez, Iruñean badugula ez, ikusi dugu zer gertatuen eta horrek ere agian konfiantzarik ez dakit sortu dezaken. Erbada, Madrilera begira, batzutan komeni zaie, leku batzutan estrategikoki eskumarantz behiratu eta EH Bildu kargurik ez eman eta alde batera utzi, ez? Azkenean, azkenengo hauteskundeetan, municipaletan eta autonomikoetan batzutan ikusi izan da, ez? EH Bildu, kalte egin diola, era batean PSOEri, bai Madrilen eta beste Andaluzian, talako toki batzutan, ez, eta ikusi da, ez, azkenean, hori ez duten nahi berriro pasatzea, ez, eta Nafarroan eta Iruñean horregatik pasatzen da, EH Bildu alde batera uzten dutela, baina gero, ez da bakarrik hauteskunde batzuk lortzea, baizik eta gero gobernatu behar dute, ez, eta azkenean, zelan lortu behar dute euren irudia progresistatzat hartu, eskumaren alde badaz, edo eskumaren babesarekin gobernatzen badute. Eurak ikusiko dute, ez, baina azkenean nire ustez ja mundua edo behintzat panorama politikoa eskumarantz biratu behar dau. Eta hori tamalgarria da denontzat. Zion botatzen zenuen ez, zalantza horretatik tiraka baita ere usteetik aurrera PSN batetik ez, zer gauz berdin edo berdin espero daitezke. Hori da, kontua da alderdi sozialistarekin ze pasako den, demagun Sánchezek sekulako danbatekoa ematen duela, bukatzen duela Europako komisio ezakin nun kargo batean eta ospa egiten duen, ez? Horren, PSOEen horren eskuetan gelditzen da. Azkenean, horre aparato zaharrak eta baroiak eta hor dauden botere harremanak, Sánchezek hor jarraitzen du presidentea dalako, ez? Horren, ikusi beharko hor zer gertatzen den, eta segun eta zer PSOE dagoen, ez, Nafarroan ere nola estatu gai badan, kompatibleagoa izan daiteke UPN-erekin gobernu zentratuago bat, ez, UPN zentristago bat, PSN bat, kompatibleagoa izan daiteke horrekin, ez. Bagit, hipotesia momentu honetan improbablea dela, edo improbablea dirudiela, eta batez ere ikusten ari netzelako ere, kanpaina, ikusi beharko nola dihoa, baina, ezkerra orain finago bezala ikusten da, badirudi hartu dutela errai edo karril zera, irutizak Valentzia eta beste toki batzutan gertatzen ari denak ere laguntzen duela, ezkerra ere kokatzen pixka, eta, eske jendea botoa ematen ez badu hori dator, Maialenek esan duena, LGTB kontrako hori, baina gauza asko datoz, horrekin baten horri sozial asko eta atzerakada ikaragarria, ez, ordan, improbable izanik ere, nik uste dut, PSOEen badagoela jende bat, eta ez gutxi eta ez botere gutxikoak, nahiago dutenak UPN-erekin, EH Bildurekin, baina hori nabarmen. Eta beraz, taipatuta guzti hau, zer nolako eragina du gero ez, erraitaten alako aldaketek, tira ez, Espainiako hauteskunde batzuek gero jendaren egunerokotasunean ez, eta askotan aipatu dugu ez, nola gerozta jende gitxago badoen bozkatzera, uste 93an dira hauteskundeak ikusteko dugu ere ez, zer nolako datuak gailentzen diren, hala ere ez, ikustea, zerbait edo gogoz ez, heltzen duzula, prozedura demokratiko honi, bozkatzaren prozedura honi, eta gero ez nolako zerk eragiten duen benetan jendaren egunerokotasunean. Badirudi jende asko ez dakiela, ez, zenolako, azkenean guretzako zer den, alderdi bat gobernuan egotia, eta beste batzuk ez, baina azkenean hori gertatu da Espainian ultraizkuina ez dalako inoiz egon hainbesteko pixuarekin, ez, edo hainbesteko gobernuarekin, ontxe demokrazian, ez, lehen badakigu, ez, eta gazteok hori ez daki, behar bada ez gare konturatzen, ez, ze uste dugu dana inja dagoela, edo gure eskuide guztiak jaun hartutzat daukugula, ez, eta, gaur egon gare kuadriakoek hitz egiten, ez, eta askok esan dute ez dutela boskatuko, eta azkenean hori
ikusiko da, zergaitik ez dute bozkatzen, zergaitik ez da ilusiorik hauteskundetara parte hartzeko, ez? Hori azkenean da, ikusten dalako, bai gazteon artean eta bai nagusien batzuen artean, dara kantzauta da zela, edo behar bada da giroa dagoela eta horregatik ez, baina oso garrantzitsua da, azkenean bozkatzea eta saiatzen pixka bat, nahiz eta dagoena ez den onena, besteok ez baiagatzeko gobernura ez. Eta kanpaina ofizialki, geroz eta gertuago den honetan, kanpaina aurretik bada zerke harritu zaituenik? Ez dakit harritu, ez? Baina bai, azpimarratu, lehen esan dudan hori, nik uste 3 Sánchez ikusi ditugula, ja? 3 astetan 3 Sánchez, haber zein datorren urrengoa, nik uste 3. hau dela egokiena, lehenengoa izan zen edo ultraeskuina edo ni, eta beldurraren botoaren bila joatea. 2. izan zen, nolabait ultraeskuina markoetan bete-betean sartzen, erabateko atzera pauso bat, eta orain ja badirudi hasiera zentratzen, diskurso aurrerakoi bat, lortutako emaitzen inguruan, egindako politiken inguruan, kokatzen hasi dana, ez? Eta ero, Sumar fenomenoaren inguruan, zalantza asko egon daitezke, nik uste dut, hobetzen ari dela, kanpainako tonoa eta edukia eta bar, hori litzake alde hona, baina alde ilun bat ere, eta da, Bartzelonan gertatu dana, ez? Hor, komunek esan dute, baina Sumarren sartu gara, baina Sumarrek Kataluniako erabakitzeko eskubidea errespetatuko du. Eta egun berean, arratsalean Jolanda ez barkatu, baina ez. Ez egingo dugu hori da. Dialogo mahai horretan ateratzen dena, eta ja ez du jartzen erabakitze eskubidea, baizik izate, adosten dena dialogo mahai horretan, deno dakigu ez dela zerra adostuko, horretan ateratzen denaren arabera eta gara, ordan, lehen esan dugunari lotuz, ez? Falta zaio ezkerrari ideia argiago bat, ze estatu, ze Espainia mota babesten duen, idea argiago bat, iruditzen zait, gustatu edo ez Podemosek bai garbiago formulatu izan duela, bentsat Podemoseko zuzendaritzak, Podemos denetik dagoan eta hemen, baina Podemoseko zuzendaritzak askoz garbiago formulatu izan duela Espainian plurinazionalen idea hori, eta gainera politikan praktikara eraman du, Eskerra, Bildu, Benea, akordioak egiten saiatu da, horiek Espainiako gobernantzara nik uste ingenuoki inkorporatzeko, hori da beste gai bada, ez? Baina uste, Sumarren diskurso nazionala, ez dute itzegin nahi gai horretaz, ez dute itzegin nahi, dute bakarrik itzegin, erreforma laboralaz, aldaketa klimatikoaz, eta bar, eta ez badiote gai horri heltzen, igoko dira zerbait, enoko 15 baina zaila daukate, bai. Zuk Mailen, kanpaina aurre hau nola ari zara bizitzen? Azkenengo, Pedro Sánchezek egindako azkenengo elkarrizketei begira, era oso pertsonal baten ikusi izan dut, ez? Azkenean trajea alde batera utzi dau, kamisa bat jarri dau, ez? Eta azkenean bere figura humanoa eta gertukoa asaltzen saiatuko da, ez? Eta nire ustez, boto batzuk hori esker irabaziko ditu, ez? Baina Jonek esan dagoen moduan, ez? Beste aldean badago Sumar, ez? Eta naiz eta eurek saiatu, esan ez, Podemoseko antzeko zerbait diela, azkenean PSOEren, bikia da, edo biki txikia, edo anai txikia esaten moduan, ez? Eta hori azkenean ez dute alako naziora begira, edo alako, Kataluniara edo Euskal Herriara begira neurri handiak hartuko, ez? Eta hori ikusiko da, baina, behintzat saiatuko dira era moderatu baten, botoak irabaztea, edo eskumaren parekako botoak alderantzea eta irabaztea, ez? Eta hori ikusiko da, baina, ez dut askaldatuko denik. Ditugun hainbat elementu badute lotura baita ere, ez? Biharko egunarekin, nola bihar ekainaren 28 LGTB komunitatearen nazioarteko eguna ere baden. Justu lehenxeago Ozeneko kide bat izan du gurekin, Bea Maziaz bada koordinadorako eragietariko bat, berak galdetuta, ez? Zer nolako testuinguruan heltzen den biharko eguna, alaxe erantzun digun, entzun dezagun eta helduko diogu biharko egun horri.
Uste dugu ez daola hainbesteko aldaketarik egon gure inguruneko hontan, ez? Esan beharra dugu baietz gauzak zorrosten ari diala, bortizkeri horiek zorrosten ari diala, ez? Baina bai Bilbora begirata zein Euskal Herrira begirata, ez oasi baten bizi garelako, baina beste indarkeri batzuk bai pairatzen egon gara azkenengo urteetan, eta bortizkeri horren zorrozea baino ez da, ez? Ez dugu astu behar, guretzat ikuspegi antikapitalistak oso indartsu hartzen dugula, eta kapitalismoaren beste indarkeri horiek bai handiagotu izan direla azken urtetan bai. Gorroto diskurtso ez hitz egiten zebilen beha izan ere zentzuten dugu geroz eta ez dakiten normalizatuago daudela, errezago ikusten ditugula agian saren bitartez, gehitu direna baino ez zen ere bai aipatzen zuen hola, berez alakoak egon beti hortxe daude, baina agian ez horren tratatzen ditugu edo ez aipatzen zenituen bezalako kartel horiekin ikusgarriago egiten zaizkigun. Bai, berbada bai, ez, azkenean hainbeste alderdi edo pertsona famatuak alako diskurtsoak bereganatzen dituztenean, hori gizartean kalte egiten dago, ez? Eta badaz asko, bai jai giroan gehien bat, eta baita kaleetan, basakeriak egiten dituztenak, ez? Eta erasoak ordaz, ez? Nire ustez gobernuak, instituzioak eta baita ere, enpresak, ez? Benetazko konpromesu bat hartu beharko dute, eta ez bakarrik bihar olako pin bat, ez? Bandera arko irisarekin, edo euren sale sozialak koloretazkoa jarri ez, nire ustez benetazko konpromesuak beharrezkoak dira ez, eta bai erasoen aurrean, baina bai euren pertsona LGTBien egunerokoan bizitza normal eta duin bat izateko. Ez, baina posturain arte hauteskunde hitz egiten ibili garela ikusteko dugu, ez, orain pineta zaritu zerela, ez, zerekin topatzen garen beharko egunean. Ematen du errespetu pixkat, Nik uste, erreakzioa dago, erreakzioa atzerakoi bat, maila askotan, mediatikoa, politika, soziala, maila askotan, eta hortik hori oso violentoa da berez, diskursiboki, baina baita ere, momentu batzuetan fizikoki, eta hori da ez, azkenean, baina ulertu ezagun ere erreakzio hori zerratik dagoen, eta da, aurrerapen handiak egin direlako, ez dakit, ni gaztean nintzenean, errealitate bat ezagutunan gai honekin, eta horregun ikusten dut, ikusten dituzte gazteok diskurso eta praktika askoz ere aurreratuago eta eraldatzaileagoekin orduan genituenak baino, ez dakat zer ikusirik zorionez, eta guk ere, ikasi egin behar izan ditugu gauza asko, igual ez genek izkienak, ez akzio aurreratze horrek ekarri du jende bat konstiente egitea, benetan beraien ideiak, beraien privilegioak, beraien botere eremuak zalantzan egon daitezkela. Eta badakite borroka ideologikoa eta kulturala dela zentzu horretan, ez? Hor, Edmund Burkek esaten zuen bezala, kontserbadore bihurtu ziren, konturatu zirenean zeukatenak galtzeko arriskoa zeukatela. Iraultza etorri zenean, orduan hasi ziren esaten ez, gu kontserbadorea gera, baina ordura arte ez zeukaten inongo kontzientziarik kontserbadoreak zirenik, azken hau da normala, hau da naturala, eta horrela izan da beti gizona dago, emakumea dago, personen arteko harremanak horrela daude eraikita, hemen ez dago ezer koestenatzeko, hori da normala, ez? Horren eraldaketa etorri denean, konturatu da zenbait jende, zenbait sektore, ostra, erreakzio bat, ez? Eta nik uste dut, bai Trump, bai Ayuso, bai Le Pen, bai dago erreakzio bat, mendebalde osoan gertatzen ari den erreakzioa dela, ez? Orduan, urrengo fase horri begira, ikusi beharko da, estrategikoki nola egin bartzen horre, baina garbi eduki dezagun, erreakzio hori dela aurreratu izanaren ondorio, ez? Hor da, azken finean baita ere LGTB komunitatearen beraren, eskakizunak eta tira borrokak eurak eta nola ez dakit esaterako azken urteetan translegea dela, eta antzeko leak aurra bota direnean nola geratzen den, desoreka bat herriak eskatzen duenetik, edo nola egiten aldioten kalte ere, zelako zurrumbiloak sortzen diren alakoen baitan, erreakzio ezberdinak sortuta eta gero bestea baldu. Bai, eta baita ere mugimenduaren aurrean, barnean, barkatu, LGTBI sigla asko dira, eta bakoitzak bere nahiak eta bere
bere eskumenak defendatzen dituzte, ez? Era bateratu batean bai, baina era individual batean ere ez, badaz, ni ustez, pertsonak gehiak, gizon gehiak dienak dituzten privilegio edo gauza batzuk, behar bada bisexualak ez dituzte, edo transexualak areta gutxiago, ez? Eta azkenean saiatuko dira hoien artean, hoiek banatzea, ez? Eta era garrantzitsua da, era bateratuan jartzea, bai LGTBI pertsonak eta baita beste gizartea ere, ez? Heterosexualak eta denon artean saiatzen, ez? Pausorik atzera ez botatzea, ez? Azkenean entzun izan da, ez? Transfeminismoa eta feminismoaren arteko bretxa oso handia dela, baina behar bada bai badazela gauza batzuk lantzeko oraindik, ez? Baina garrantzitsua da pertsona guztiak, pertsonak dielako, errespetua merezi dutela eta era normal eta duin batean bizitzea merezi dutela, ez? Eta nire ustez hor jarri beharko genuke fokoa. Ez aipatzen gintuen horreto mezu handi hori aurre egiteko borroken artikulazioan bada giltzik eta esaten diaten ez honekin hemen utzi behar dugu gaurko solasaldia, izango gara biharko egunak ekarriko dituenetara, eskerrik asko Mailen eta Jon gaurrekin izatarren, eta orain jarrian eguneko albistekin bueltatuko gara. Banka eta etika. Uztargarriak diren bi kontzeptu izan daitezke. Banka eta etika elkar batzen dituzten proiektu finantzieroak badauzkagu. Eta hauen kontraesanak eta hauen potentzialak ezagutuko ditugu gaur planteatu dizuegun programarekin. Erreportaje eder bat eta noski solasaldi interesgarri bat zeinean gaiari lotutako adituak edukiko ditugu. Eta noski nola ez